Partido hau oso garrantzitsutzat markatuta geneukan, azkeneko 2 partidu galduta geneuzkalako eta beharrezkoa genuen gure konfiantza hobetzeko partio irabaztea. Eta valorazio oso positiboa, presio puntu bat geneukan ezin genulako huts egin berriro etxen, eta nik uste gaur presioi ondo manejatu deula, eta gai izan gehala nervioe kontrolatu, gure jokua aspaldiko partez ateratzeko, eta azkenen lortu garaipena hemen gelditzea. Nik uste bigarren laurdenetik aurrea nagusi izan gehala partidun, rebote nagusi izan geha, demostratu dugu gai gehala rebotatzeko intenso goenen da indarrakin gaudenen, eta rebote lan horrek lagundu digu kontrarason ateratzen, eta hor lortu du abantaia, eta azken urtetan, edo azken partidutan, 10 puntuko abantaia lortzen ondo gestionatzeko gai geha, eta maiera nahiz eta pixka gerturatu ez dugu estuasun handirik pasa. Bai, garaipen honekin Baiolideko taldeakin berrintze genuen, gaina aberaje polita lortu dugu hango partioi begira, eta atzetik datozen taldekin bentaia handitze deun, ea zer egiten duten asteburuntako partidun, baina garbi okaguna lortu behar dula denboraldi guztin jetxiera postutik kanpo egotea, ze jetxiera postutan sartuko bagina horrek presio edo urduritasuna sortuko luke, eta oraingoz markatutako helburua betetzen egea. Gaur batez ere konzentrazioa. Azkeneko partidutan esan izan diet, nahiz eta indarrakin atera zelaia eta intensioan asten zehar landutako egoera taktikotan konzentrazio gehioki behar genula, eta gaur bete deu, intension geha hasieratik, eta nik gehien bat azpimarratuko nuke kantxan eukidun jarrera lehen minututik azkeneko. Horrengo partia Bilbon jokatze deu, Mikeldi aurkari zuzenan kontra, momentu honetan gukin erdia azpikalden daun talde bada, aurre demoraldin askogatik irabazi ziguten, eta guk demostratu nahi pixkanaka ligai erritmoa hartzen nahi gehala, eta gai gehala dozeinekin konpetitzeko baita etxetik kanpo ere. Partioa iraztea liga honetan, nik uste bastante zaila dela, kontan hartu azke 10 partiutatik 4 irabazita genitula, valorazio oso positiboa irabazin deulako, eta etxen ja 2 genemakizkin galduta eta irabazita kontentu, bazan garaia. Korren, olako partiutan ezin da jakin ze pasako dan kantxan inoiz, ze talde bakoitzen jende arriskutsu asko da otala, baina gaur nik uste eta hasieratik lehenengo minututik nabarituela gu fuerte gundela, irazgoa genula eta baino gehiago izan gintezkela, eta hala izan da. Sailkapenen saltotxo bat emateko beti balioula garaipenak, baina batez antzeman da, genemakizkila 2 partidu galduta, eta ja ikusten genula amildegia gertu, eta sailkapenak baita inarazte izu, asten zehar oso fuerte entrenatzea, oso ondo entrenatu dugu, eta gero kantxa nabaritu inda, eta gogo nabaritu inda, jarreran bai, asko. Nik uste azken 2 partidutan pixka eta aztuta genuen gauza bat. Eta da, aurten lehenengo aldiz estadistikak hartzen dizkigute, baina hortik aparteko sekulako lan pila daola, eta azkenengo jaztan ez genuen baloratu behar genuen bezala. 12 gela talden, eta 12 egiten duten lana, nahiz eta ez jokatu entrenamentun gogo pila jartzen dituen pertsona lana, dala, estadistikan balore honak ateatzen dituen lana, bezain importantea dudik gabe eta talde bat gehala.